Gabon daizuela guztioi, Euskal Elkargoko presidentea Jean René Etxegarai COVID biktimen elkarteko ordezkariekin elkartu da Donostian. Hain justu COVIDren Donostiako egoitzan egin dute bilkura eta bertan izan dira COVIDeko presidentea Consuelo Ordóñez eta Ruben Mujika abokatua. Edonola ere, bilkura horren arira aipatzekoa da COVIDekoek ez dutela nahi izan bakegileekin bildu eta gutun bidez helarazi dietela hain justu bakearen artisau gisa ezaguna egindakoei biltzeko asmorik ez hori. Eta zehazki esango dugu Mujikaren izenean jaso zutela gutuna Txetxeberrik, Michel Beroko Irigoinek eta Michel Tubianak, eta eskutitzean Mujikak gogorarazi ziela epaituak izan beharko luketela eta erakundearen armagabetzean parte hartzeagatik eta haiekin eztabaidatzekotan justizia auzitegi batean aurrez aurre soilik egingo luketela. Horrez gain, armagabetzeari buruzko informazioa emateko ere eskatu die gutun horretan eta gogora ekarri behar da Tubiana ez dutela auzipetu armagabetzearekin lotutako kasua gatik. Aurrez Ordóñezek eta Mujikak Vincent Bru diputatuarekin eta Max Brisson senatariarekin egin zuten bilkura, otsaila amaieran izan zen hori, eta bilkuraren ondoren COVIDek adierazi zuen ados zegoela presoen gerturatzearekin eta ongi iruditzen zitzaiola gerturatze hori lege irizpideen barruan egitea. Hain justu beste bi euskal preso ere gerturatu dituzte, Jon Gurutze Maiza eta Alberto Ilundain Lanemezango espetxera gerturatu ditu Frantziako espetxe administrazioak. COVIDren eta Etxegarairen arteko bilkura hori gaurko arreta puntuetako bat, gurean gaur albiste gehiago ere baditu ordea eta hoiei begira jarriko gara titularretan. Guztira, 7 dira otsailetik orain arte Frantzian gerturatu dituzten euskal presoak eta bihar geratuko da aske hoietako bat, Jon Salaberria 12 urteko zigorra beteta irtengo baita. Behobiako mugan utziko du Frantziak eta aske geldituko da haren aurkako euroagindua indarri gabe utzi dutelako. Jarrai gazterakundeko eledun izan zen Salaberria eta Eusko Legebiltzarkide ere bai Euskal Herritarroketik. 2008an bordelen atzeman zuten Xavier López Peña, Ainhoa Osaeta eta Igor Suberbiolarekin batera etako kidetza jota. Igor Uriarte berriz, Espainiaratu egindu Parisek, Frantziako estatuan ezarri zioten kartzela zigorra amaituta, Uriarteren aurkako euroagindua dago, eta arratsaldean Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaile baten bulegora eraman dute, etxerat elkarteak jakinarazi duenez 2013an etxilotu zuten, Montpellieren etako kidea zela egotzita. Espainiako Auzitegi Goreneko epaile Pablo Llarenak espetxera bidali ditu Jordi Turul, Karma Forcadell, Josep Rull, Raúl Romeva eta Dolor Basa. Eta erbestean dauden auzipetuak atxilotzeko nazioarteko aginduak emateko eskaria ere egin dio fiskaltzak Llarenari. 13 politikari eta buruzagi independentista auzipetu ditu, matxinada delitua leporatuta Llarenak, diputatuak eta galduko dute Puigdemontek eta Kominek prozesamendu autoa irmoa denean. Ondorioz, Junts Perkatek eta Errezek gehiengo soila berreskuratuko dute parlamentuan eta presidente bat inbestitzeko moduan izango dira. 13 auzipetu horien artean daude Errezeko Marta Rovira, Karma Forcadell eta Dolors Basa, esan bezala, osteguneko urgentziazko inbestidura plenoaren ondoren haien parlamentari postuari uko egin diotenak. Hain justu, Rovirak gainera, erbestera joatea ere erabaki du, gutun bidez Errezeko militantiei jakinarazi dienez, bide gogor bati ekin dio, zoritxarrez haien aurretik hainbatek hartu behar izan duten bideari, erbesteari. Arratsaldean zenbait hedabide jakinarazi dute Suitzara joan dela. Puigdemontek erabateko babesa eskaini dio Rovirari, hark erbesteratzeko erabakiaren berri eman ondoren, Helsinkin dago Puigdemont eta han esan du uste duela Rovirak erabaki ona hartu duela. Tota la meva solidaritat i afecte i també el meu suport. En segon lloc, crec que la situació que avui s'ha generat, que s'està generant, continua demostrant que hi ha una gravíssima anormalitat democràtica a l'estat espanyol. Que no pot ser que hi hagi d'haver líders polítics a l'exili, que hi hagi d'haver presoners per les seves idees polítiques, que no pot ser que qualsevol moviment que fa la majoria parlamentària legítima, escollida en eleccions lliures per decidir un candidat, sigui entorpida pels aparells de l'Estat. Ja n'hi ha prou. Amb aquest gest entenc que la Marta Rovira vol posar èmfasi en aquesta anomalia democràtica que hi ha i, per tant, des d'aquest punt de vista podrem continuar segurament col·laborant encara molt més del que hem fet fins ara. No havia parlat mai amb Marta Rovira d'aquesta possibilitat, per tant no ha estat una acció coordinada, una acció que ha pres ell lliurement i a la qual li vull mostrar el meu absolut suport i respecte. No és una decisió fàcil.
Per tant, crec que ha pres una bona decisió per continuar lluitant per defensar els drets, primer, individuals. Ella té dret a defensar-se en un entorn diguem-ne, que es garanteixin els seus drets, però sobretot per defensar els drets col·lectius del poble de Catalunya. Oposizioko alderdietako ordezkari guztiek berriz kritikatu egin dute Roviraren erabakia. Mientras unos la lían y después se fugan, quienes se quedan aquí a pagar los platos rotos, pues son los autónomos, las familias, los ciudadanos que trabajan y que pagan sus impuestos. Doncs dir-vos que des del nostre punt de vista és una decisió equivocada, però no afegirem cap més comentari. Em sembla que aquesta decisió, més enllà de que amb ella probablement de cara al futur li pugui perjudicar, el que segur que no beneficia són els diputats i diputades que estan declarant en aquests moments. Eta aldiz, babesa agertu diote, bai Junts per Kataluniako kideek, baita kupekoek ere. Perquè el que se'ns planteja és molt gros i el que necessitem en aquests moments és, permeti'm l'expressió, pilota a terra, cap fred. L'estat espanyol, avui una vegada més amb les notícies que acabem de conèixer, la democràcia ni està ni se l'espera. Testu inguru horretan, eskubide zibil eta politikoen urratzea salatu dute Junts per Katek, ERSek, Katalunian Komu Podemek eta KUPek adierazpen bateratu batean. Kataluniako parlamentuko bozeramaileen batzordean adostu dute testua eta Estatu Espainiarraren aparatu judizialak parlamentuaren subiranotasunean esku hartzea gaitzetsi dute. Kataluniako erakundeen duintasuna defendatu dute lau taldeek. Denunciem la intolerable situació de judicialització de la política que afecta a tota la societat civil, les institucions i els debats parlamentaris. Així mateix, insistim en la defensa dels drets polítics de tots els diputats i diputades escollits democràticament a les darreres eleccions i denunciem, altre cop, la vulneració de drets civils, fonamentals i polítics que afecta a tota la ciutadania de Catalunya. Bizkaiko kaleratzerik ez plataformako kideek prozesioa egin dute Bilbon eta banku erakundeen egoitzen aurretik igaro dira. Aste santua gertu dagoela baliatuta, saeta artean salatu dute etxerik gabeko jendea eta jenderik gabeko etxeak daudela. Egunek aurrera eginala, eskubideen arloko pobrezia gero eta handiagoa dela nabarmendu dute eta salatu gobernuak eta sistema juridikoa ez direla haietaz kezkatzen. Horregatik, inorraiekin kezkatzen ez delako, prozesioan atera dira eta botere abstrakturen bati eskatu diote haien egoera konpondezala. Eta aste santuko giroarekin jokoa eginez, baieztatu dute ez dutela federik instituzioengan eta espertuta daudela eskubideak bermatzen ez dituen sistemaren martiri izateaz. Inigo Cabacas plataforma beldur da, epaiketa parodia bilakatuko ote den 6 urte beteko dira aurki, Inigo Cabacas gaztea hil zutenetik ertzaintzak jaurtitako gomazko pilota batek buruan jota. Ura gogoratzeko hainbat ekitaldi prestatu dituzte senide eta lagunek eta oztopoak oztopo aurrera jarraitzeko konpromisoa azaldu dute plataformako kideek. Nik esango zuen 6. urtean ondino egongo ginela hemen zuekin urte urrenaren inguruan hitz egiten, eta urtero berdina esaten dugu, arduradunak noiz ezarriko dira bankilloan, eta epaiketa hau noiz egingo den eta justizia noiz egingo den. Kasu honetan badak sinestezina dirudien arren data daukagu, epaiketa izango da urriaren 15-tik azaroaren 9 arte. Aurtengo irailean hasi eta datorren urteko irailera arte egingo dituzte Euskaltzaindiak mendeurrena ospatzeko antolatu dituen jardunaldiak. Andres Urrutia, Euskaltzainburuak nabarmendu du, aurtengoa urte esanguratsua izango dela eta Euskaltzaindia etorkizuneko erronkei aurre egiteko indartsu dagoela. Orain dela 100 urte sortu zen, une berean gertatu zen bezalaxe, horre egongo da jardunean. Euskara ehuntzen, Euskara bilbatzen, Euskara bermatzen. 100 urteko hau, 100 urteko parkatu errezkada hau, gure erakundearentzat lekuko ederra baita. Egin denaren eta eginkizun dagoen horren erakuspaldia eta partekaldia egiteko. Euskal Herrian euskaraz taldeak berriz agenda politikoaren erdigunean kokatu nahi du euskara, eztabaidaren lehen lerrora eramanda ofizialtasuna eta normalizazioa. Euskaldunen hizkuntza eskubideen menpekotasun egoera gainditzeko ezinbestekotzat jo dute jauzi kualitatibo eta kuantitatiboa egitea eta bide horretan larunbatean Iruinean egingo dute lehen urratsa manifestazioa egingo baitute mugarik gabeko euskara lelopean, Iruñeko autobus geltoki zaharrean abiatuko da protesta arratsaldeko 5:00. Hiriaren irudi turistikoa berritzearren Iruñeko
Iruñeko marka berria aurkeztu dute gaurkoan prentsaurrean. Bertan zeuden Joseba Siron alkatea, Patricia Perales tokiko ekonomia jasangarriko zinagotzia eta kanpaina egin duen publizitate agentziako arduraduna ere. Marka berriaren irudia eta transmititu nahi dituzten baloreak azaldu dituzte bertan. Iruñeko turismo marka berria aurkeztu du gaurkoan Iruñeko udalak. Hiriaren nazioarteko kokapena hobetzeko asmoa dauka marka berri honek. Iruñeko alkateak Joseba Sironek azaldu duenez, San Ferminetaz aparte, hiriaren ondare kulturala eta historikoa goraipatu nahi da honen bidez. Beti ere, jasangarritasun ekonomikoa, soziala eta ingurugiroa ere kontuan hartuz. Gure hiriaren nazioarteko kokapena hobetzea eta politika turistiko jarria garatzea izan da. Turismo eredu sostengarri bat garatuz dela ingurugiro arloan, ekonomikoan ala sozialean. Zintzilik izeneko lehen diskoa aurkeztu du Olat Salvador musikari donostiarrak, eskakeitan taldean hasi zuen bere musika ibilbidea Salvadorrek eta duela 4 urte inguru hasi zen bakarlari gisa. Musikari donostiarrak azaldu du planifikatu gabe hasi zela proiektua forma hartzen, gogoa zuen estudioko lan bat egiteko eta erabaki zuen bandarekin egitea. Horrela hasi zen biluzik zeuden abestiei instrumentazioa jartzen eta gaineratu du laguntzaile oso finak izan dituela bide lagun. Inguruan ukituan pertsonak, ez? Igual hasi norbait zerbait bidaltzen eta pixkat eman diaten babes horrek uste albidetu didala gero eukitzea ausardia, zeleretzako da ausardiarik eta bat, igotzea eszenatoki batera eta biluztea abesti guztiekin. Olatz Arrizabalagak eta Leire Etxanizek osatutako bikotea eta Patri Espinarrek eta Neritz Arrietak osatutakoa izango dira aurrez aurre igande guardian, Eibarren astelena pilotalekuan Laboral Kutxa emakume masterkapeko lehen mailako finalean. Espinarren hitzetan balio simboliko handia du astelenan jokatzeak. Kasu honetan astelenan jokatzen dugu Eibarreko astelenan, gauza bitzia da, inoiz ez dugulako jokatu emakumeok hor, baina egia esan, ni ze frontoian jokatu berdin dit, beti ere frontoi egokia bada, hau da, kantxa eta frontizeta ondo badago eta armaiak ere ondo badauz eta jende asko sartzen bada, horrekin ni gustua gelitzen az. Eta orduan profesionalen frontoia izan da, frontoi handia eta historikoa, nietzako erronka da frontoi hori betetzea eta pelota sale pila gertuatzea gure finala ikustea, hori seinale ona izango zen.